Nik uste nuen bat aukeratu da bestea zela. Bale. Zein musika talde etzen nuke sekula aipatuko zure programan? Ez dakit. Dena jarriko nituzke, ez daukat hortan inongo arazorik. Damazkit 34 urte gutxi gara bera musika jartzen, eta argi eta garbi jarri ditudan guztiak ez dira nire gustokoak izan. Arazorik gabe. Eta gainera batzuk etzaizkit gustatzen eta jartzen ditut, ez dakit, zerrenda batean daudelako edo arrakasta duelako, eta beste batzuk, momentuarekin lotura zuzenean datozelako. Ez diot boikotik inori egiten. Eta momentu honetan gainera egiten ari naizen programa mota honetan oraindik gutxiago. 80ko hamarkadako happeningetan Lokillo eta Alaska besterik ez da entzuten. 80ko hamarkadan hori baino bastante musika gehiago izan zen. Egia da oso gauza importante izan zela Madrilgo movida. Baina Espainiar estatuan bertan geldituta 80ko hamarkadan Madrilgo mobidarekin batera Bigoko movida izan genuen, eta zergaitik ez Euskal Herriko benetako movida ere bai. Eta gero pentsa hortik aurrera nazioartean zen nolako musikak egin ziren. Eta estilo bat baino gehiagotan gainera. Guretzako benetan 80ko hamarkada garrantzitsua izan da. Mainstream musika soilik Amerikako estatu batuetan eta Britania handian aldago. Ez dut uste. Uste dut momentu batzuetan naiz eta momentu puntualak izaten diran, hori ere onartu behar da, mainstreamera beste herrialde batzuetako musikak ere izten dira, eta batzuetan oso herrialde bitxietakoak gainera. Eta, adibideak mila daude, ez da? Bastakit, bere garaian dantza musikan hor Europa ekialdetik etorri zitegun korronte guztia, Europan iparraldeko hainbat taldek eta bakarlarik hamarkadetan izan dituzten arrakastak, Italia, Espainia, herrialde latinoek agian noiz behinka ere jotzen dute halako kolperen bat, ez da insonatu izaten, hor egunen batean falta zaiguna da euskaldunen bat munduan barrena mainstreamean iristea. Zein da irrati esatariaren amesgaiztoa? Irrati esataria gure kasuan bat baino gehiago dauzka. Bat beti esaten den bezala zurian geratzea, hori gogorra da benetan, besta bada, begira, behin gertatu zitzaidan, ni normalean monografikorik ez dut egiten, gaur egun egiten ari naizen saioan. Baina urtean behin bat egin izan dut. Eta hori da abenduaren batean, eta da nire biziko disko benetan importante horietako batekin. Diskoaren izena da December, eta estatu batuetako piano jotzaile baten diskoetako bada. George Winston izeneko December diskoa. Disko hori da pianoa, besterik ez dago. Eta orduan oso suabea da, lasaia da, geldoa da, abenduak eskatzen duena. Zeberak abenduaren inguruan egindako musikaz osatu zuen disko hori, ezta? Disko hori aurkezten hasi nintzen, eta lehendabiziko aurkezpenaren ondoren txistua ez nuen ondo tragatu. Orduan gelditu zitzaidan hor gauza bat kontrako eztarrian, etzian hausten aurrera egiten, ezta? Pentsa nola sufritu duen programa hartan. Gainera zen programa bat musika lasaiarekin, eskatzen zuen nola beste pixu bat ematea aurkezpen bakoitzari, eta batean horrekin konturatzen nintzen, aurkezten ari nintzen era berean, bazetorki dala, berriz ere ez duela, bazetorki dala, horrek urduri jartzen nituen, enituen aurkezpena behar bezala egiten, hori bai izan zela benetako amesgaiztoa. Behobia Donostiako speakerra noizbait ikusiko dugu lasterketa berean korrika? Inoiz ez, seguru. Gogoko duzun musika bakarrik entzun daiteke zure irratsaioan? Ez da pentsatu ere, ez. Gogoko dituan asko ez ditut jartzen, eta gogoko ez ditudan beste mortosko bat ere jartzen ditut. Ni saiatzen naizelako, iruditzen zait hor entzule badagoela, eta entzule horri gustatu dakioken edo gustatuko zaion zerbait topatu eta jartzen saiatzen naiz. Edo zergaitik ez, batzuetan badakidalako gustatzen zaiola, agian horren inguruan beste zerbait proposatzen ere bai.